izen da ontxe arte zure esperientzia gogorrena edo? Junin ginean eta ikusten un kriston zutia seta egitezun, bomba bat bezala, eta izaten un, ze guztien gu hemen. Zuk txirrina entzuten duzunean, zer da burura etortzen zaizun lehenengo gauza? Gure parketan behintzat, atea gora iteute, kamioia ateatzeko. Eta 4 minututan, bera iteute. Dutxan basaoz, komunen basaoz. 4 minututan, parketik 24 ordu pasatzie, astean bitan parkien hori da, gran hermano bat. Sexua goten da parkean? Jo, ban. Danok eukigule konbertsazioie, nesken eta mutien, onkozaketei buruz. Kaso hontan dugu zubiltzai bat. Eta bai da luzia izan dateke. Imagina nire etxin, kargadoran asuntuaz, zute bat pasean dela. Lehenengo egin bauzuna da, bat bi, deitu eta... Vale, eta zain egon da gero ja legin du. Hau hartzen bauzute, hemen ikuste bauzute anilla akala. Bai. Hau ketzen bada. Jak. Hemendik ite mozu. Hemendik ateatzen da, bale? Hau da bokilla. Bai. Hau hartu daiteke, hola, bale? Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Bueno, hemen txegaude! Oso ondo. Bueno, entzula izango diegu goizeko bederatziak dira. Hemen egon gara... Bueno, entzule izango txebe bai, hola, zezaitxu guzekulo saludetan, beti aitzi saludetot. Bai, saludatzen ditugu, tia. Entzule izango diegu, baina ez duzu esaten. Bai, hola. Zer moduz? Bai. Bueno, ondo daude, zego ikusten ari dira. Oso ondo da zentzulik, ez bakarrik hori gaitxik, oso ondo da zentzulik, zeia urtia maitzen doie, eta juerga gara ixe dator. Naturalak izango gara. Zer, zezan bizu? Benetan zaizeko transparentzia bermatu behar dugu. Zezan bizu, ez dilega gonak eta urrixen gau bezala? Ez, ikusentzulei esango diogu. Zer? Arazotxo bat, bueno, aurtengo edizioak... Gafaute daz? Bueno, baina gafaute oso gafaute. Ja. Osea, zerbaitek energiaren batek ez du nahi gu hemen egotea. Borrabakuz atal 2, eta momentu hontan ez dakigu ia rekuperabakuzen edo ez. Bale, Janek artxiboak gordetzen ditu, audio eta irudi artxiboak disko gogor batean. Eta editaritzera joan zenean, de repente, bi entrevistetako artxiboak ez zeuden. Bi entrevista oso potolo. Oso. Eta bat, nik esango neuke gure karrerako potoluena. Ah, bai? Bai. Bueno, pertsona oso jebia da. Oso jebixe. Gaur, larun bata da, eta aste hontan jakin genezaken artxibo hoiek errekuperatu alziren edo ez, porque hemen ere bai. Bai, kontua da. Dirutzi txibiherri segendun. Horainik ez dugu ezer pagatu. Ez, ondi ez dugu ezer pagau, ondi ez eskuelako, esan, ez konfirmau, ia rekuperauko dizen, edo ez, ze, klaro, guk esan gendun, eta kontratau gendun servizixo bat, jakin barik, ia horrek rekuperauko din, edo ez. Aztion jakin gogu. Ontxe bertan, disko gogorra Madrilen dago, Espainian dago, gu baino gehiago bidaiatu du disko gogorra horrek. Bai. Eta ez dakigu posible izango den entrevista horiek entzun eta ikustea. Gaude, nazkatuta. Karo, ontaz aparte, esango dugu, gafatuta ere bai, ze hemen, gonbidatu askok, uste dute, Imiteto guzela, eta errepente ezin diletorri ze, esanen gau, edo ez dakit ezagun aurtengo dizinioen be, beste nonok faia euskule. Bueno, Batek faiau, beste entrevista bat ez genuen emititu. Eta, bueno, gaina esango gu, ez ala oso pertsona ezagun, Ez. Ze normalin, jentik pentsan dau, oso ezagunek eitzen da bela. Mesede bat egiten ari geniola gainera. Bai. Hombre, juguete roto, las cosas como son. Bai, a ver, esango gu, jentik pentsan da bela, normalin, hau eitzen da bela. Ba, ez dakit, Pamela Anderson batek eta ez. Ez. Bebai eitzen dau, hausoko... @ Vale, pitidipinikau, listo. Bai. Bueno, aizi, total. Energixak. Miren Nogalesen atala entzun duzuen entzat. Vale, itxain, bideratuk eus entzulik Miren Nogalesen atala. Jun Miren Nogalesen atala, entzun, osoik. Eta ikusiko zamairako partin eitxo gule berbat tarotista bati buruz. Eta esatu gule aitzeketan ikorri buruz, nahi gule jun, eta pasauskule kontaktu, eta ez dakizer, bale. Bueltau atal horretatik, zein kontaukeu, jugarela. Bai, aitzi, eta bai ni. Hortxegon gara, eta karo, ezin dugu hortan asko sakondu, ze gauza asko kontatu zizkigun, ezakitzu, porque ez didazu esan oraindik, ni 3 ordu eta 40 egon nintzen hor. Ni be bastante. Ez dakit zehazki zemat, Bueno, ni sartu nintzen 10 eta ordu batak eta 40 edo atera nintzen konsultatik.
ez dakit nik zehazki zemat, baina pilo bat. Da horreko egunen amari esan nion, ama, voy a una vidente. A ber, egixe da nik ene bala sentidu vidente badanik. Osa, ene bala sentidu... Osa, niri adibidez ez tozten esan etorkizuneko malen hau pasauko batzu du, malen beste... Ez da vidente bat, da gida espiritual bat. Bai. Geixa ni pentseot izizala nire kasun behintzet, niri buruzko gauzak esatoztezan, nik referentzia asko emon barik, eta egixe da hor zentzun berak, erakuste bala intuizioan dixe deukela, eta gero gia batzuk bai emostezan, malen aldo zoin hau, o aldo zoin besti, baina eneban, ez tozten esan, malen ezautuko zau pertsoni, o malen pasauko atzu hau, bai pasabaten gauzak ez tan fuerte bat. Zein. Eizezala, zuri bardin ingotzun imaginetana, baina hasieran zuzartzeza da gero kamila baten ipintxe zaitxu. Bai. Amaieran. Itxoen galdera bat. Zer? Sartu zinenean ere beti esaten dizu zerbait, zuri zesan zizun besarka eman zizunean. Ai, oian, elengo xinko dautzut. Qué buenas vibras das. Amore, oso ondo. Hori oso ona da. Hori zazten, eta gatu zintxakurre pilo denpora niaz. Nirekin ere bai. Entzun itzen kameian. Eta berak nien inun ikutzen, berak ez dugu momentu baten behikutzen, baina bueno, itxu, txakrak. Zango dugu baita ere hori da, kameiaren zera hortan, eskoa pasatzen dizu gainetik, gorputzeko energia bloke bakoitza, garbitzeko edo liberatzeko moduan. Hori da. Ni akordetana, ez den eguela gainara begix esarratute, nik eneban ikusten esku nun neuken ze momentotan, momento baten hasi nintzen sentitzen, hemen, bekok isen, kriston, eske zituet esplikau, hemen burdina bat euko ban eulez. Que fuerte. Pixu, tipo hormigeu, zoze. Bai. Baina fuerte, ja mineitxeko puntun. Eta ez egin otzen, ze ja molesta bitxosten. Da ez den ostres, que sensibilidad handixe dukezu da, nago zukendu ingona da besteleko bat ajungona da, jusan bixotza. Eta bixotzin bebai gertena, baina ez hain beste, eske bekok ikusan, ostra. Bai, eta, bai, hori zizan igual pasa baten fuertiena. Geia da, porque, karo, tipak ez haitu ikutzen. Ez, momento baten bez. Karo. Baina, ez dakit, ez que neupe ziot esplikau zelan pasa usan hori. Ja. Niri hor kamilan egon nintzenean, 2 minutu dauzkagu, egia da ez nuela horrelakorik sentitu. Bai sentitzen nuen, hormigeu, tipo gorputzen, baina nik uste dut, lotzen dut lasaitasunarekin, tipo nengoela horto lasai, eta oso lasai nengoela, eta hortaz, ez nuela, baina hola mina edo ez nuen sentitu. Egia da hor, kamilatik ja, jeiki nintzenean, esan zidala, kriston potentzial espirituala daukadala, ze hor kamilan nengoela, asako espiritu zeuden ni inguratzen. Osea, asako beste munduko pertsona ikusi zituela, nire inguruan, eta hori bada, ni babesten edo horrelako zerbait. Eta hor ere... Baina zemototzu, bilurre o lasaitasuna? Lasaitasuna, bai. Ez que nire hau asko gustatzen zait. Espirituen gauza hau eta me encanta. Eta hor ere esan zidan, porque hau bastante komikoa da, esan zidan. Energia sexuala daukazu stand-by, como blokeatuta ez, baina como geldirik. Da, esan nion, bai, egia da, duela, hilabete batzutan ez dudala... Esto es okay, baina ez da sexu aukitzeko gogorik ez dudala, da gehiago ez dagoela nola esaten da. Bai, bueno, sin más. Jariakortasun hori sexu, ez, baina neure buruarekin, bestekin, horrela. Eta esan zian, blokeatuta stand-by daukazu, hau izan daiteke, ze beste bizitza batean, monja izan zinen, eta konbentu batean bizi zinenean, kastidade boto afirmatu zenuen. Ni flipatzen digo, perdona? Barkatu? Karo, orain, masturbatzen naizen bakoitzean, pentsatzen dut nire bizitzako beste pertsona horrengan, monja batean nintzela eta gaizki sentitzen naiz. Pentseto zarela munduko azkenengo pertsoni pegetotzunen batu bateko hori zati. Munduko atzena, ba ez dakit ze gaitxe. Claro, porque soy una ordinaria, ¿no? Pues sí. Ez dakit, baina ez dutun pegetan ez dati monja aurreko bizitzan. Ez aurrekun, ez aurreko hauen, ez aurreko hauen. Ja, bueno, pues ez dakit. A ber, bizitza bat baino gehiago izan dauzkagu edo omen dauzkagu. Ez dakit. Neuri bestozte pegetan, baina zuri gitxia. Bai, ez dakit. Bueno, eta oroar hori izan zen grazia gilen egin zidana. Eta sin más, nik neska honen zerbitzua bai gomendatzen dut, ze... Bai, oso ondo gozan. Ez da evidente, da gida espirituala, baina egia da psikologa, osea ez da psikologa, baina psikologa batek
bete dezaken funtzioa nigan bete zuela. A ber, nik ustot jute zaela berta, eta atzenin, hainbeste galdera itxotuzela, hainbeste aukera daukezule zure buruzko gauza kontetako, eta berabe datuk emoten doie, nik ustot hor, da gainera piloa denpora, liberau itxezarela. Bai. Baina gomendionak ematen ditu, tia. Bai. Ni gomendioak ematen ditu, gomendixuk emoten puta makina, dilo, tata, oza, ni horrela, Bai, en plan. egixe hori. Baina, badazpan esateko bai, jentik espero badau juti horra, eta entzuti, hau pasauko atzu, besti txenbozu ez da izer, pertsona bat ezautuko zu, niri behintzeto lakoik, niri ez toztezan. Osa, niri etorkizuneko gauza konkretoik ez toztezan. Geixo izen da, nire barrure ate bat zabaltzia ikusti. Bai. Zer dauketan. Entzularen galdera itzi. Entzularen galdera. Gaurkoan ikusiko dugu, eta entzungo dugu, Mireia Isturitzen galdera. Magisima mendik mozitxu bat, kalinkesta bat einotzela. Isturitzenaz, eta nire galdera da. Blokeko unibertsuaren teoriaren arabera, iragana, oraina, eta etorkizuna idatzita egongo litzateke. Ondorioz, gertatuko litzatekena zingo genuken landatuko. Jakingo ahalko bat zen uze gertatuko den, begiratuko zenukeen? Bueno, eta hortxe daukagu entzularen galdera, bukaeran gonbidatuarekin batera erantzungo dugu, eta orain gonbidatua. Gurekin gaurkoan izango dugu. Arri jasotzai, zuhiltzai, liburu bat idatzi dau, autobuseru, arabaku, ezken ipentzatu dela munduko profesio danak, eta gaina puto amu. Dena dauka, puto amu. Bueno, puto amu den edo ez jakiteko, bera izango dugu bueltan, eta gauza guztien artean gaurkoan hitz egingo dugu, arri jasotzai ez, porque jakokoteraino gaude, zuhiltzaile izatearen inguruan. Baina hitzi lehenengo, hau esaldixe importantia esati, egiturarekin jarraituko dugu. Vale. Gipuzkoarren detox apur bat egiteko, Araban sartu gara edo Araba gurera etorri da. Bertako izarra ezagutuko dugu. Herria eta bertako izarra ere bai, estrella izateko berak zer duen galdetu ordez, zer ez duen azaltzen lehenago bukatuko dugu. Eta... Arabarra, soroslea, autobus gidaria, zerbitzaria, arri jasotzailea, idazlea, zuhiltzailea... Nola ez genuen podcastera gonbidatuko? Bere autobusean etorri da, maletan gordeta kontatzeko gauza askorekin. Behar bada, zerbitzatzera, akelarre bat edo beste egitera, benetan zabitzeko subak itzaltzeko gai izangote da? Nino! Zuekin, bezetako inurritegira divertitzera etorri da, Ibon Abad! Hau ongi etorria, Operena, ikusi gana. Bai! Increíble. Gusta batzu? Impresionante. Hemen beti entzulik emozina bitxen di. Osa, dinot gonbidatuk. Zuk, Ibon, bai, hori egia da, gustatzaia asko. Bai, hau kristona izan da. Zure kurrikuluma ze dago, A3 formatuan, edo... Literal, osea... Gauza gehiagi jartzen diat, baina askotan denbora gutxi egon naz, Osa, sorosle bezala adibidez urte bat egon nintzen, zarautzen egon nintzen, baina zuze sentitzeza. Osa, honek gauza danetatik, euko zuzu zer zadozune, bale, ni identifiketana onaz. Ostras, saie da, depende eguna. Baina, depende eguna? Adibidez, zuhiltzaile sentiaraztea saie da, niretzat. Ze bakarrik, ez da 3 urte lan eitzen darama. Ordune, gutxi da, zuhiltzaile estandarretan adibidez hori niretzat sentiarazteko saie da. Eta gaina, pixkat impostor sentitzen nago beti idazle bezala be, eta baina, bueno, zuhiltzaile, arri jasotzaile ez, oain entrenatzaile naok, pixka dantzan egiten dut, baina ni idazle dagian gehiena, edo ez idazle, baina historia kontatzie gustatzezat. Orduan hori da nere... Imaginetana, Ibon, zuri txikitzen galdetzot zuen izena izu izen handitzen, zehazte zinen zuhiltzaile, arri jasotzaile, eta gizte, idaz, karrera danak, dana nahi zen izen. Baina ez da bestekua, nik uste, oine, zuek, egin bako zuez, danok astetan danataiken dugu, edo zerbait egin dozu, ni kamarero izan nintzanen, sorosle nintzan batera, eta IBEF ikasten ari nintzan, baina hori... IBEF ikasen duen? Bai, IBEF ikasin nun, tafaz lehen hau, eta gero IBEF, eta hori normala da, gaur egun, lehen agian ofizio bat hartzen zenun, eta tira, jubilazio arte, baina oin... Bestela galdetu janeri, dagoela zeilanetan bat, ari berea. Pobretita. Prekarietatea da, osea, ez dugu romantizatuko. Arri jasotzailea, entrenatzailea, idazleare bai ipatu dugu, esango dugu, liburua ekarri duzu. El aquelarre de San Sebastián. A ver. Eta nik, etxean dukan. Hau lehena esan, Etxean dukan. Así que irakurtzeko daukat. Hori dala edición limitada. Horri ikusten mauzu, nere aurpegia ateatzen danen, ni hor hilea daket. Amigo!
Hortik aurrea, hemen ikusten bauzu ja, hilerik ez daket, eta hori ez da aldatuko, ja. Hemen uste dut azkenen gunda etortzen dela. Ai, ama! Hori, ja. Lo que te hace escribir. Horregatik hori gustatzen zait. Bueno, ai, ama. Idaztearen mina eta albo kalteak. Ai, ama. Lanaren kalteak, bai. Vale, bueno, pilo bat lanbide, baina guk nahi zigu geixen bazentrau, ze geunken idei, zuhiltzaile baten barruko lanbide ezagutzeko geixen bat geunken hori. Orduan, Zabezu, iru urtez. Hori. Bai, ni hori, esan behar dut, ni zuhiltzaile interino nazela, ez dakat plaza, ni bakarrik Araban egon da nau, Araban 6 parke dauz, eta ni bajak urretxe ditut. Orduan eta hori bakarrik 2 urte terdi pixka gehiago daramat, eta ni hori zuhiltzaile estandaretan oso gutxi da. Baina, bueno, ja gauzak ikusitxut eta esperientzia izaten, ni zuhiltzaile hori bakarrik 2 urte terdi nauk, baina oposaketak itxen 2006-2007 nauk. Ostras! Bai, munduan pixkatea. Osa, betean nik nahi zezule zuhiltzaile izan? Bai. Ni txikitan kamionero izan nintzen. Osa, izan nahi nuen. Hori bebai. Bebai. Bai, baina gero ikusi nun zuhiltzaile kamioneroak ziala be, edo kamionekin ibiltzen ziala, eta esan nun, zuhiltzaile. Eta zelan zuhiltzaile modun? Niretzat oso ondo. Niretzat da munduko lanposturiko berena. Bai, Bai. Jo, zuhiltzaile izatea da, beste hilaguntzie, fizikoki pixkat exigente, hor batzen ditu gauza asko niretzat importanteak dianak. Baina marroi asko daukezu ez, bebai? Bai, baina bueno, bebai beti taldeka ditu lan. Orduan beti badago veteranon bat, beti dago, edo jerarkia badakagu bebai, kabo, subofizial, eta orduan beti basauzu badakazu lekutxo bat. Ez da zu dana egin behosuna, edo zerbait akatxe egiten baduzu ez da dana pikutara jungo, normalien. Orduan presioa dau, baina bueno, eramaten irakasten zaituzte. Eta adibidez, zuhiltzaileak uste dugu bakarrik suak itzaltzen dituztela. Bai. Baina zuhiltzaileak berak lan asko egiten ditu. Bai. Adibidez, ze lan egiten dituzue? Hori da, zerbitzuen arabera. Ze askotan hirietan lan eitxute erabatera, eta ni adibidez nauk Araban eta da pixka gehiago bombero rural esateguna. Ez dakite, ez da hiri handietan egiten duguna, baizik eta gehiago laguntzen dugu, ez dakit, autoistripua gehiago dazkegu edo fuerteagok, baso zuteak, hirietan ez dira hainbeste ikusten, baina hirietan etxe bizitza zute gehiago dazkate, edo inundazioak, edo... Orduan, bai, nik esategote hori, zuhiltzaile bat 3 urtetan bakarrik, gazti ez aro haindik, ez? Ze hainbeste olagarro bat izan basea. Ofizio honetan izan basea... Danetarik ikustuzule ez? Eta ofizio asko, txirrina jotzen dunen, agian autoistripua da, zute bat, erle batzuk kentzera jutezea, katu bat farolan dauna, edo ez dakizu eta posible izan bauzu beti rekursok hori eskura izatie jakitxeko zelan egin. Orduan, hainbestekua bada, abaniko handile da, zaile da hori, hartzie, tablak edo hartzie. Eta zein gizen da, aiparkatu haizi, zein gizen da ontsa arte zure, 3 urtitan denporin motzu esperientzia gogorrena edo fuertiena iatzune? Gogorrena arrarua. Nire adibidez, hasi nintzen Laguardiako parkien, orain Laguardian egotenaz, baina ni Araba osotik junaz. Ze polita Laguardia, Bai, me encanta. Laguardia eta Araba Erriosa politxea. Me encanta. Nahiko parke lasaia da, irtera gutxi dazke, baina nian ikusi nauk nerel 3. guardian izan nun zute industrial bat. Industriala da guretzat handienetariko, pasa alden gauzarik handienetariko bat, ez? Eta, marroia izan zan hori, ni junin ginean eta ikusten un kriston zutia, horre egiten zuen kea zeta egiten zuen, bomba bat bezala, eta nizaten un, ingo guamen. Eta zuko arrestazu bilurrik pasetan, zezube pertsona izan haitxe baina adrenalinakin ez dako bildurra pasatzeko unerik, gauza da, zure lan egin behozu, askotan ez dakizuz egin behozun, orduan fijatzen zea veteranotan, edo kaboakea esate duen, eta saiatzen zea hor mantentzen, ez? Baina gogorra esan izan, esan izan, gu zuhiltzaileek beti nahi dugu mobidetan egotie. Karo, horretarako egin behar duzu lana. Ez que parkatu baina ez que ziotu lertu nik hori. Ez dut ulertzen. Hau arrarua esatie. Zezu biurre deukezuz, bizitzan. Bai, ni adibidez altueran gazki pasetzen dut. Eta, baina ni etxean banau, eta turno baten bat, eta ezagutzen duen turno batek, interbentzio badak altueran, edo erreskate bat badake, ni beti esaten du, ni hor egon nadok. Bai, zuhiltzaio pasatzen. Adrenalina kontu izango da. Edo ez dugu nahi istripuak egotie,
edo jendia gaizki pasatzie, baina pasatzen bada hor egon dugu, ze hor ikaste osu, eta horrek esperientzia emate izu, eta hori pasatzen da, suhiltzaile munduan arrarua da, segure familiakoa beti flipatze dute, ez? ¿Cómo vas a querer ir a un accidente? Bai, hor badao, hor egon nahi dut. Igual egoera hori, kudeatzeko gaitasuna izatea, edo salbatzaile izaera hori izatea, Bai. Igual gustatzen zaizu, te hace sentir bien, edo... Bai, meolloan egotea. Claro. Hor guretzat hor dago movida, edo ez dakit. Edo sentitzi, ostra, nik pertsona bat salbagot, hau amateti lortuot, eta... Ez da inbesteko protagonismoa, Osa, ez da protagonismotik, baina hor egotie, jakitxa, esperientzia bezala horri izatea, ez? Asko dakagu ja, tipo, ez ranking, baina dakagu, ni hor egon nintzen, ni zute horretan egon nintzen, eta... Baina, dinot, momentu hortan adibidez, zute industriala aipatu zule, zure bizitzi arriskun ipintxosun momenton baten, edo babestute zau ezen porosun? A ber, saiatzen geha beti babestute egotie. Osa, eta gaur egun ja asko aurreratu gara movida horretan, prebentzioan, eta baina batzuetan bai pixka eta arriskua pasatze osu. Baina hori bai gu, bai ez dakit, askotan polizia dago, bai hor larri heldietan, eta ez dakizu zer egingo duen boom momentu baten, ez? Baina, bueno, hasiera baten beti ditugu gauzek dia, hori, prebentzioakin, dana ikusten, arrisku asko badau ez gara sartzen, hori, adibidez horretan, pasazitzaigun, sartu behar ginean, ze kamioi batzuk zehozen justo hor fabriketan pegatute, eta giltzak barruan zeuden, almazen edo biltegin, orduan saiatu ginean sarten, baina izinezkoa zan, ikusi genuen, dana zutean zegoen, zehozen botila batzuk esplotetan, eta atera ginean, ante la duda... Orduan, olako gauzek beti gauze binomio batekin, edo beti baten bat bago, beti bakarrik hori ekipo de socorro egiteko. Binomio ze da, parkatu? Binomio da zure bikotie. Beti dana bikotetan egitegu, gutxienez. Ez dut esan, baina dana egitegu, zute batera sartzen baziez, binomio batekin zoaz. Eta beti ikutzen, eta beti bata besteai kontroletan. Beti bebai emisorakin, beti dau kontrol bat, ez? Lehenago zan pixka eta loloko, eta holan, babesten zea. Karo. Eta adibidez, lehen aipatu duzu txirrina. Zuk txirrina entzuten duzunean, zer da burura etortzen zaizun lehenengo gauza? Salto egite duzu. Lehenengo egunetan da gutxi txarra ditzen diogu. Baina preste gotezari ja, beti zago eze prest. Zaila da. Ze askotan, gu 24 orduko guardiak egite ditugu. Eta horre egite ditugu, kamioien errebizioak, maniobrak beti, edo irteerak ez badaoz, bai goizien, bai arratsalden maniobrak egite ditugu. Baina askotan, maiketako aitegu, siesta bota, entrenatu, depende zelako giroa dagoen. Zu jute zabierra, eta ez dakizu zure egune lasaixo izango dan, edo amaitxuko zun, ez da inungo zutia matetan. Ideiek ez. Eta, klaro, txirrina jotze dunen, preste egon behar zea, jun behar zea, banko de salida deitzen dugun lekura, eta emisoratik esate dute, zedan, segu arropa ezberdinak hau, bai, autoistripuetarako, zuteetarako, baso zuteetarako, orduan presaoz, bilusten jutezea, eta presaoz, esaten dute, TG2 da autoistripua, jartze duzu, istripuen zea, eta depende esate dutenen bebai, kamioi bat edo beste hartze duzu. Orduan zaoz pixkat, tension. Eta gobixo bitxeza. Hasieran bai, gero ja supultzatzet tablak hartze dituzula, ni oindik ez, agobio barruti jartze duzu, ez? Saietezea lasaitzen, eta baina, askari bile behar zea, ze txirrina jotze dunen, gure parketan behintzat, atea gora itute, ez? Kamioia ateatzeko. Eta 4 minututan bera itute. Horrek esan du, berdin du, nun zauden, hau da, dutxan basaoz, komunen basaoz, lotan basaoz, 4 minututan parketik eta askotan aurreago saiatu behar. Orduan, tentsioa bada, askarri bile behar. Ostras. Zemat langile zaudete horre parke hortan? Adibidez, Laguardiako parkean, 3 zuhiltzaile eta kabo bat. Saiatzen agira, araban oain egoera pixka larri dago, zuzendaritzakin borroka dago, eta saiatzen agira zuhiltzaile bat izatie parke bakoitzen, zuhiltzaile bat gehiago turno bakoitzen. Ze gure ideia da, emergentzietan laguntza oberena eskaintzie. Eta uste dugu, 4 zuhiltzaile bakarrik Errioxa
guztirako oso gutxiala. Bai. Agurainen bebai berdin pasatzea, kanpezun araban pasatzea, baina adibidez Nanklaresen 7 dauz. 7 Nanklares da Parke Zentral. Iria, Gasteizko iria... Iriak beste badake, hori beste organismo bada, zerbitzu bada. Eta askotan apoio egitegu. Baina Nanklares da danon apoio eta Parke Zentral. Ta Laudio bebai, 5 zuhiltzaile diez, Laudio eta Amurrio badie iriak bezala edo biztanle gehiago dakate. Bai, orduan depende. Gero Gasteizen edo hirietan Donostin eta askotan 25 zuhiltzaile dauz guardia baten. Gehiago espero nituen, Ez dakiz zergatik, baina... Lurraldekoak beste... Markinen daukoz gu justo, eta ez dakiz ema dizen, baina gu suerte duko herrixen bertan daukeule. Bai, baina Markinan gutxi die bai, eta borrokatzen nahi die uste gehiago izateko, edo bai, Markinan pasatzen da hori, Gernikan bezala eta lurraldekoak giela. Eta gero Bilboa juten zea, eta gian 30 dauz turno baten. Iria eta lurraldekoak ezberdinak die. Hori organismo independientea die, baina... Eta... Grebaarena da? Ez. Digo, zuhiltzaile greba egin duzuela Araban, horregatik izango da, supongo? Bai, gu eskatze duguna ez da... gure kondizioak hobetu. Egie da, adibidez, konbenioa ez dakagula, eta borrokatzen ari gerela, eta, bueno, baina hori ni interinoan az, eta ni pixkat ez nagoat, baina ni saiatzen az talde lan eitzen. Bai, gauza da, duguna da, gauzak garantiekin eitzia, seguridadekin. Eta askotan, zu berri ezea, hiru zuhiltzaile badauz, minimoak badauz, adibidez, ni bajan banao, agian ez dote kurritzen. Orduan, hiru zuhiltzaile bakarrik, eta bat berri bada, eta zuretzako seguridade gutxiago da. Ez que esataguna, karo, nahitxe kantiade bat edo beste egon, lanape banatu enbiko zuez, eta perfie ekongo di, dinot. Zeta nok ez duzu gauza bardine ingo. Claro. Eta hori zelan banatzo zu edo zelan doie? Egunero pixkat rotatzegu, eta gero bakoitzan esperientziagaz jokatzegu pixkat. Baina, oza, dinot, egongo da baton bat, bilure mototzena altureta igoti, baina igual ez da izaitzen dena. Hori ez da? Hori, claro. Eso te lo comes con patatas. Ez, baina esan aiotena da, egongo di gauzak, igual, jo que se, malen da hobi ez dakiz zertan, eta nonora igobi bada, jongo da itziber, edo... Ja, baina nik uste, benez da hobea edo okerragoa izatea, baina gaitasun guztiak izan behar dituzu. Gaitasun guztiak okibizuz, baina perfilek ongo di eta tendentziak igual, ez? Ideala izango zan, veteranoak badia edo danok ja asentatutau badauz turno baten, bakoitza bere espezialidadea dake, eta horretan mugitzen zea, ez? Adibidez, ni altueran oso nabanaz, baina ni altuera beti. Hori hirietan egiten da. Bilbon adibidez badau altuerako taldie, turno bakoitzen, eta uretako taldie erranaz deitzen diete, igelak. Hori ondo dago, ez? Beti espezializatu alzea. Karo, eta hobi izen. Araban behintzat pasatzea dana da, ez dakagula inbesteko errekurtsorik. Orduan zu izan behar zea... Danak dana, ez? Hori da. Neri altuera esai gustatzen, baina beti pasatzea, depende ze kamioi tokatzen zaizun, adibidez autoeskala da, altuerakoa, horre eskailera ateatzen dana, hori toketan bazaizu, zu zara horre on behar dana, eta goien jarri behar dana, eta istripu bada, edo norbait erreskatau behar bada, eta gorain behuzu, zuri toketan zaizu. Claro, oza, zure beharra da. Ja. Neri ze guztetan, baina entrenatze oso. Baina, karo, suposatzot, bombero izeteko probak egiten duzen inbe, horre danok ja izen duzela... Gaur egun ja dauz examen teoriko, psikotekniko, gero fizikoa pasatze oso, eta gero egite osute askotan, gehienetan edizute klaustrofobia proba. Klaustrofobia proba? Bai. Bilbon egite dute adibidez, oposaketetan da, oza, hori pasa behuzu. Zirkuito bat dau, ilunetan, guztiz ilunetan, eta zirkuito bat dau, tipo laberinto modun, baina jun behar zea gainera, eseak abitzen, eta jun behar zea, bateak irekitzen, edo txoketan zea, eta goian... Osa, Mario Bros, más o menos, baina vida real. Bai, hola da. Eta 3 minutu askezu, hortik ateatzeko. Gero, zuhiltzaile izateko deitzen bai zute, akademia egin behuzu. Eta akademian be, hori probetan jartze dute. Ebaluatzen dute, zelan gidatze osun, kamioia, egite duze kurtso, baina gero bai klaustrofobia eta vertigo eta olakuak lantzen die. Psikologiko bat ere, supongo? Ostras. Izen biza oso kompletu, Zuhiltzai izateko izan baza, horregatik esateko ni askotan impostorro indik sentitzen azela. Bueno, baina hori biderdanetan pasean da, Nik uste Gurio pastaku, seguramente. Hemen mundu guztia dauka impostorearen sindromea, baina gero... Zer da, gero zer. Modan jarri dela esatean, no, yo tengo síndrome del impostor. Y luego tiene un ego que no se lo cree ni él o ella. Nik bat zuen eukitxot, da gero esatot, zeba aukibiot.
Bai, oza, ez nahi zuta Ja, ja, ja. Diot, horan dago esatea, ay, el síndrome del impostor, y dices, pero no has tenido síndrome del impostor en tu vida, ¿no? Vamos, es que Falsa claro. modestia hori, ez? Hombre, Bueno, Bai, ja. Ojalá Vale. eukos pagendu. Bueno, amaitzen, Bai. ya está. Hau Oian atarle daukagu amaitxu. duela ordu erdi Listo, horrela. hola, ya está, Rosali. Arrosalira joango gara. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den Vale, robota. arrosalirekin gaude. Ibon, ezakit arrosali zagutzen duzu, baina robot petardo bat da. Gure kolaboratzaile, Bai. higin askotan etorten da irubider, higin, eta ekartu itxu sare sozialetako viralak din gauzak, edo bertan momentun modan dobe esan gauzak. Gaixek. Bueno, Hau edo da. kaso hontan, gai polemiko bat. Gai ekarriko. Jesus, kolemiko. Kolemiko. Gai kolemiko bat ekarri du. Entzun egingo dugu bere audioa. Bidali zidala atzo, azken orduan, hay que decirlo, porque no la gusta trabajar. A ber, Entzun egingo ze dugu. dinon, oraingo honetan, Arrosali. Kaixo zelaik zaibona bat. Ni oso ondo baina ez gure abizenak suhiltzailea baino abadea zarela dio uaiaiaiak eba bromire fly. Zelaik za. Ni oso ondo esan didatelako maioa zarela. Ni ez naiz hain maia. Baina sare sozialetako kotileo guztiak dakizkit eta debateak sortzea ere gustoko dut. Suhiltzailea izan da. Ona hemen nire galdera, gizartearen begietan, suhiltzaileen artean, genero arrakala handia dago. Zergatik uste da gizonek emakumeek baino gaitasun handiagoa dutela suhiltzaileen lanak egiterako orduan. Nik pentseot, bizitzako momento baten, danok eukigule konbertsazioie, nesken eta mutien, oposaketa, Bai. oposaketei eztabaida da. buruz, Bai. suhiltzaien oposaketi. Ez que pentsot ez dela libretan inor, horri buruz berbain da bena eta iritzi xemon da bena. Kaso hontan dugu suhiltzai bat. Bai. Mutie. Mutil, Eta orduan galdera da. Ba hori, debate horretan zuk, zein da zure iritzia? Barruan zaudela, ze ikusten duzu edo... nola biziz- Eztabaida luzia izan dateke. Eta nik Bai. esango neuke, gizarteko iritzi handi bat, Bai. dala, ena esaten nire iritzi xani, ze gainera ez da, baina, bueno, jentik zaten da bela, probak injustuk dile, neski gitxe ezigitzakoelako. Hori nik jente asko nagotan entzuot. Guk klasean entzun Guk genuen. klasean entzun genuen. Ni ez naiz akordatzen, sin Ni más. bai. Vale. Joe, arrarua, osea, saie da, Ze ni adibidez gainean nere bizitzagatik ni subjetibo ikuste dut hau. Ze ni egondan hau neska batekin eta ikusi dut bera zerotik hasita plaza lortu arte zelan egin duen bidia, Eta lagundu pixkat eta horre egondan hau. Eta saia egite hau esatie, baina hartu behar dugu pixkat perspektibakin. Generoana amen utxita, pixka kanpora behiratzen badugu ikusi behar dugu zelan dan oposaketa mundua. Eta oposaketetan ez da biletan suhiltzaio berena. Eta hau niretzat errealidade bat da, ez dakit, nire iritzia da, Bai. baina bilatzen dana da filtro bat itxea. Hau da, alik eta orain jende guztia suhiltzaile izan du, jende mordo bat. Orduan egitea dana da filtro bat eta bakarri gutxi batzuk geratzie. Ze pasatzen da, beti historikoki suhiltzaile izateana ofizio bat izan dela, ofizio de ofizioz esaten da, mekaniko, karpintero, olakoak beti izan dira historikoki gizonezkoen lanak. Injustua da, ze emakumezkoak balioute, ez dozu ezaugarri berezi bat izan behar, baina historikoki emakumea etxien egonda, eta gizonezkoa horre lanetan, ez? Bai, rol horiek horrela egon direla ezarrita. Hor aiatu Eta era. gaur egun... Holan jarraitzen dugu inandi bat. Askotan bai. Asko aldatzen ari da, Bai. asko aldatu da, baina egia Baina, da gaur bueno. egun ere egitura hori ere bizirik jarraitzen duela familietan, lanbidetan... Bai, zu suhiltzaile sisteman, esateozun, orduan. suhiltzaile hitza esateozu, eta Gizon bat etortatzu burure. hori da. Ta uste dut, oin, saiatzen ari diala, gero eta emakume gehiago egotie, eta ni hori oso ondo ikuste dut, eta normaltzat hartu beharko genuke, ez? Baina movida da, hori, etortzen gaela, kutsu historiko batetik, pixkat desajuste handia egondana, eta oin egin behar da dana da, esfortzu handie parekatzeko. Eta hori parekatzeko kriston denbora egun barka. Orduan, niretzat, claro, probak errazago jartzie, niretzat uste dut ez dola favore egiten emakumezkoari. Ze emakumezkoa proba pasateko gai da. Osa, ez dago, nik ez dut aldia ikusten. Ikuste doana da, agian proba fisiko horiek moldatu behar diala suhiltzaile ofiziora. Esan dut, ni suhiltzaile bezala, ni askotan proba bat egin diate, 10rekoa da, 25 domina da itxe.
ni lanien ez dut inoiz egin 25 dominada. Osa, lanien ez zute baten ez naz jartzen dominadak itxea, edo jo que se, edo igerik eta beti eskatze dute, korrika itxea, bebai, ikusi dute, nahi dute, sasoian, sausen edo ez. Baina, bebai, hori injustua da, ze zu adibidez, hori egun bakarra da. Orduan, zu justo gastroenteritiza badako zuz, naz eta urte bat egonda entrenetan, justo egun horretan, edo orkatila bihurritu oso. Bai, oza hori da mitiku unixen jokatzos ninbe bai ebalaketa oso azterketa baten. Horia, dana jokatzea oso momentu baten. Orduan, hor, justo, kentzen bauzu gaina, emakumezkoei pixkat errazago jartzen badiezu, gero sartzen die eta beti daude seinalatute. Eta injustua da, emakume gutxi egotie, eta ja gainea daudenak seinalatute egotea, ez? Orduan nik uste dut egin beharko zan pixkat amoldatu proba fisikoak eta ezberdintasunik ez izan. Osa, zuk pentsetozu, oposaketen ondorixuetako bat izeleikela neskak erretzau eukidabenez, gerora juzgau itxen dile? Ez da bai dauetan bai. Gero parkien ez da pasetan, Baina zuhiltzaile postu ataten daben danak, daz prest, zuhiltzaile izeteko euren bierra itxeko, ez? Claro. Nik uste egin beharko zan agian ezain besteko laguntza oposaketan, baizik eta promozioan. Esan hau, ikastoletan, itxegitea, adibideak jartzie, zuhiltzaile emakumezkoak dianak itxegitea. Ez da haien lana. Claro, ez da haien lana, ja, suficiente egon da zauz lanetan eta zure lekua aurkitzeko, baina horrek lagunduko du beste neskei, beste emakumezkoei jakitzeko hori zuhiltzaile izateko ez dozula Superman bat izan behar, edo gizonezkoen mailan egon behar, edo gizonezkoen baino gutxiago eskatze duten proba batzu gainditu behar. Baizik eta posible da akazula, zu bezalakoa izanez, entrenetan eta ikasten, posible akazula zuhiltzaile izatea, ez? Eta hori egin beharko zan, nire iritziz, pixka lehen hau promozionatzen, eta pixkat emakume zuhiltzailearen figura hori pixka jasotzen edo bultzatzen. Hori, pentsetan gana, ez dakit korrektua da, baina eske movida da, eta beti eztabaidago da, eta errazago jartzen bauzu, ni emakumezkoekin lan itxen dut, edo entrenetan dut, harri jasotzailek, eta esaten dut, indarra kate, fizikoki ez da kate, bai, agian pixka taldea da kate arlo batzuetan, baina beste batzuetan flexibilidade. Hori da, baina kontrara, baina, bueno, eske ego gabe bai, lehen berbetan perfil diferentei buruz bebai, oso nahi dut, zuhiltzaile plazeatan da bendanak, apto prest da, zuhiltzaile izeteko, eske hori argi eta garbi azteko. Eta askotan lanien behar dozuna ez da indarre, edo hori ja ez da askotan bilatzen, ja perfila da askotan korrikalaria, eskalatzaile. Burutik ere nola zaude, ondo egon barzarela, zuhiltzaile izateko, baina behar bada, zuhiltzaile batek ez du besteak bezain azkartasuna, larritasun egoera baten aurrean ere aktuatzeko, eta hori kontroletan, emozioa kontroletan, eta horrek ez dakagu alderik emakumezko eta gizonezkoetan, hor beti maila jartze dute, eta nik uste hori apurtu beharko zala. Baina ni mutilenaz, gizonezkoanaz, agian errazago izan dut, edo txikitatik ni argi izan dut zuhiltzaile izan da noala, beti adibideak zian zuhiltzaile gizonak, eta hor ni errazago ikusi dut bideo horretan, oposaketetan ez, baina bideo horretan bai, orduan, jendia beti izate du, eske errazagoa askazute zuhiltzaile izateko, polizia izateko. Ja, bueno, ni txikitan esaten zigutena, agian oinez, baina lehena osan neskak beste ofizio batzuk zeuskatela, eta ez, arrosa kolorea, eta gukurdine, eta hori agian apurtu beharko zan. Hor dago lana, argi eta garbi, bai. Eta ez oposaketetan, bezain beste, baina bueno, hau, eske... Bai, egon gitezke ontaz egiten... Osa, geixa dala igual, bueno, horbe badala arazo bat, baina arazu egituran duela hori argi da. Osa, egiturazko arazo dela, ez tala bakarrik zuhiltzaile gremixoko kontu bat. Baina hortan be, eraitzen dau. Eta gutxi dauz, Araban ointxe ez dakit 3 emakumezko dauz, oine mugimendu asko da. Ostra, eske, 3 emakume araba baten, araba oso baten, 3 emakume zuhiltzaile... Ia 200 zuhiltzaile, eta 3 lau, ez dira bostera llegatzen. Eske... Naiz eta bostera llegatu, eske ez da... Osa, 300 zuhiltzaile zau eze? 200 inguru, bai. Eta hortik 3 neskak, araba oso baten... Gora eta bera itxegu, baina 10 ez dira llegatzen, osea, que imaginau. Osa, dinot, igual, arazo bat da hori, ez? Bai. Bueno... Gu joan barko gara? Gu. Te imaginas, bai, imaginetan. Bale, zuhiltzaile probetara, glosa eskua. Claro, I can't blame
tengo que pintar. Zubiltzaien hitzak izango egeiz esan, zenik alturei bi urran dixidotzet, nabape atrebidi, ezetako... Seguro arloren baten ondo engo zunen. Just, a ver, realidad izan bida. Txirriña jo eta nio monitzak horratarian zigarro bat erretzen. Eta seguramente dauketan losakonaz, natzen da horgatzena. Bai, eset. Eta, a ver, entrenetako momentun be. Osa, es que zuek igual entrenetan ondo pasauko zue, zuentzako egun lasai bat izango da entreneti, eta gauza, nintzako, ez. Osa, ni nahi xot, sofan. Guri hitz egitea oso ondo ematen zaigu, kotilleuk, idega. Aurrekoan Bizkaibuseko maleteroan, maleta sartzeko ireki behar da, alte bat, vale, gogor dago, pero no podía, o sea, te lo juro. A ver, urriña jumari, kaneko lanpari momitzeko lehen, kostabiatela. Benetan, ya está. O sea, digo, baina, pero ¿qué pasa? O sea, brazos mantequilla, o sea. Baina, hidrauliko hori gogorra dago, ni... Joder. Gauzat, ez dugu despedidu a Rosali, ez? Agur. Agur a Rosali, urrengo atalago ez. Zer diogu? Zer diozu? Vale, bueno, listo, buelta uga, ez? Buelta uga, ya, vale. Esango dugu, gaudela Ibona Badekin. Ibona Badekin, gaudela, bai, olazito gerazku. Ola ziregik, dela gure altatxotako bat, izate du, karo, gaztea irratian emititzen den hau, karo, jendeak behar bada jartzen du irratia, entrevistaren bigarren partean, da ez da ekin horekin gauden. Orduan, errepikatu behar dugu, mentxe gaude Ibona Badekin zuhailtzailea daukagu. Hori da, eta esango gube bai, kalzahora sartute, baina hau atalo iditzen dela, zer diogu, zer diozu! Eta, dala, elkarrezketian bigarren parti, baina, bueno, bai zen bat ipini bigontzen. Total, guaizan jarraitza, ni nahi notzuna eta tema bat, dala, zuhiltzaien errekonozimenduana. Ze, batzutan emotozte sentzazioie, zuhiltzailekin akordeta garela, edo, bueno, gizarti akordetan dala, hor alboko basu horitzen danin, erretan danin, edo ez da inungo zuti sortzen danin, baina gero, urte osun zier, astu mugun eitxakule, bueno, kendute kalendari zueltzen danin. Bai, eta ja ez dago zain beste, kalendari juena... Ze kalendario? Zuhiltzaien eguti... en plan sexualizatuta eta... Bai, hori beste gai badala. Baina ja ez dira, osea, esan nahi ez dira ikusten, no? Niko indala gehitxi, indala bi urte atzena ikusiko, no? Mobidak egon zian, Bai? Serio? Bai. Bueno, ez dakit asko, araban ez da inoiz egin, baina Bilbon adibidez nibakitz señalatzen ziala pixkat. Hau da, este es de los del calendario, eta holako. Eta gero ez dakiz zenbateko dirutza hori da para fines benéficos, edo ez dakiz zenbateko. A ver. Kalendari joana ateatzen da, hori beste asoziazio bat edo laguntzeko, ez? Eta ez dakit hor mobidak egon zian, ez dut esaten amen, baina beste... Ja, hori kalendari zuzan diruatateko sozetako. Bai, baina, bueno, laguntzeko esateot, Osa, en plan, asoziazion edo... Eta arazuk egozin, ze? Ez dakit, ez dute, ni zerbait entzun dakot, baina hori amaiketakoetan, eta hori berba egite dutunen, hori ez dakit, esatu ze, Galizian ja ez dute egiten, ze baten batek egitezun, dirutza zuentza, baina pixkan eretza, eta ideia da beti, gu gure lanagaz ja kobratzegu. Orduan egiten dugun, kanpotik etuguna, da, beste, laguntzeko beste, jo kese, ONG modun, ez? Eta hori ez dakin nun apurtu zan pixkat, eta horrek ekarri du hori, zuhiltzaileok ni ezagutzen dugana beintza zerbitzuak ja ez dut egiten, edo ja ez dut egiten. Osea, estoy flipando. Nik ez nekien, osea, nik kalendarioena, eta zuhiltzaile bat, hola, super, bueno, sexualizatua edo agertzea kalendario hortan, uste nuen zela, ez mito bat, baina... Bai, Bilbokoa oso famatua zan. Nik ez nekien kalendario hauek egiten zirenik, eta motibo benefikoekin... Bueno, agian baten batez, ni ez dute asko ezagutzen. Ez dugu orokortuko, baina zuk ezagutzen dituzunak. Bai. Bueno, eta hemen gaixo gaina batez beda, gerora horrek ekarri zen dabela sexualizazio bat ofizioan Bai, eta ez mobidak, baina bai, a ber, zuek jakin behar zute, 24 ordu pasatzie, astean bitan parkien hori da, gran hermano bat, kristona. Orduan beti danatai dago, baina danatai. Sexua goten da parkean? Jo, ni ez dut ezagutu, baina seguro baten batek zerbait egula. Baina danatai, osea, eske zuhiltzaia gaina da oso ofizio zarra, osea, imaginau, asko kesatute, veteranok esatute, lehen edaten sala, adibidez, Nochevieja eta olakotan. Serio? Bai. Eran? Ostra, hori superfuerti bitxatzate. Eta gero txirriña jotzezun, eta... I venga. Eta gau hortan zoze pasta mada zer? Bueno. Ostra, hori fuerti
bintxantzate. Baina aspaldi esan dugu. Claro, hori. claro. Ja, Oindala markadak, baina... Oindala marka, hogeta maika egunin ez da caballito blanco, pasaulik ez zer. Ja, baina, bueno, lehen erre egiten zen horre kirofanoa, no zate que decir. Bai, baina errera gauza bat, alkolaz, moskorza. Claro, bai, eta bueno, kamioi hartzea osula eta emergentzia batera Ostra, egixe, kamioi hartzos lehen moskor. A ver, brutal. Gauza bat esan bihot, zontxa akorda batez, hau derrigor galdetu bihot. A ver, nire dudetako bada, beti zuti, buruz eta berbaitxo gunin, beti ez dakiz egitxik Googleen ikustot. Zutean enatzen egoten dala, kargador bat, entxufaute gatzen dana, mobile ipini barik. Eta gero, debati sortzen da, ia horrek, zute bat sortu aldaben, edo ez. Eta nik beti izatot, ez, ze berezi pintzen dago ezin dala, eta no seke, baina eski gero, pioa zuten atzin, hori zeden da motibo. Bai, kargadoriek, eta ni jundan hau, zute batea da, patinete bat kargatzen sola, eta esplota usan. Arabar Herriosan pasatu zen, pum, eta askotan bateriak, eta askotan ez, baina pasatzen da, bateriak esplotetan dauzela. Mobilak ere, bai. Hori eske aurrera pena die, osea, hori nahiko berrile da, eta oraindik formatzen ari gauza hauetan, baina hori pasesan Samsung batekin hegazkin baten, edo ez dakit ez. Bai, esplotatzen dozela, eta hori bateriekin movida, ez da asko pasetan, eta gian pasatzen da bakarrik bateria batekin 1 millones, baina pasatzen bada, movida bada. Eta askotan gu hori apagatzeko edo protokolo badake, ezin duzu urarekin pixkategin, eta horri formakuntza badaka. Karo, eske hori sartzen da, elektriziari eta dana. Hori da movide. Ordune... Hori askotan guretza reto desafio berria diez, ez daki, rekursoak badazkogu, baina agian ez daki guzelan egin behar dugun, eta orain urtero egite duten formakuntzetan etua asko sartze dute gauza hauek. Imaginau, ja batzuan okurritzate, imaginau nire etxin, kargadoran asuntuaz, zute bat pasean dela, osea, nire enbierreku zein izen biko litzake. Hori da, praktikotasuna emango diogu, zuk guri eta oroar. Zer egin zute baten edo zerbait pasatzean. Imaginau, etxin pasetakule. Vale, hori zutearen arabera bebai bada. Osea, handila bada, hortik ate inberzu. Baina nundik adibidez dinot, nire kasun, nire kuartun bentana badauket, baina irugarren pizun bizina. Claro. A ber, hemen Valentziako zutea min asko egin du. Hemen, a ber, badauz, arau... Eta biurrasko sortu. Oinarrizko arau batzuk, bai. Oinarrizko arau batzuk. Zuri pasatzen bazaizu, saiatu berzea itzaltzen txikila bada. A ber, zure bizitza arriskoa ez jartzen. Orduan, jakin behar zute, zuren etxe bizitzetan, badako zuten ez estintore edo itzalgailuek. Agian atxienez, baina pisu baten bizitzen basea, normalean, ez guztitan, pisu bikoitzetan estintorea dago. Fija zaitezte. Hori txorra bada, eta hor dakazuten. Ni adibidez ja dakat deformazioa, eta hor ikusi dut bakazutela hor estintoria. Nire fijatzen naiz hortan, Eta en las salidas de emergencia, y me fijo en todo. Bai. Eta bakizute zelan erabiltzen dan? Segero... Eskidei, pez? Ekarriko guztela, Ez da momentu, baina... Ekarri. Hombre, que no reviente, Bai. Lagundu joztu, Jane, a ber... Oso. Ai, ama. Hau ez zuen etxetan edo zuen... Bueno, hau da praktikotasune horren etxek amen ikustago. Bai, gauza bat, nire oso gertuko pertsona batek hartu zuen bere elkartean, soziedadean, estintore bat, hacerse el graciosillo, pentsatzen kea aterako zela, kea edo ura edo... Kontuz. Bueno. Markineko taberna baten be esplotau iban, eta kriston showe montatzen. Bueno, showe dena txuri. Eta arriskutsua da, Eta toxiku da, gaina. Bai, baten bat arriskutsua, hau adibidez da, polvo, esan dateke, baina batzu dauz CO2 dakatenak. Bokilla pixkata handila eta pixkatola dakatenak, hori da CO2. Hori oso hotz ateaten da, ez kongelau, orduan kontuz izan bozu. Hori izan dateke arma bat. Hori galdetu nahi izun. Arma bat izan daiteke, lapur bat sartzen bazaite etxera. Olakoa, bai, hau agian ez dut esan behar, baina bai. Estintorekin kontuz. Hori dia, gehien bat, fuego de cocina edo egiteko. Hau da polvo. Hau ikuste dozute ABF egitea. A da solidoek. ABF, bai, ikustogu. Hau da solidoak, B dia zute likidoak, eta F sukaldeko zuteak edo. Hau balio du horretako. Zerbait pasetan bada, zuen pasillora jun edo eskaietera jun, hartu, hori, txikia bada, bale? Lehenengo inbauzuna da, bat bi, deitu, eta zain egon, da gero ja legin du. Nun zauzien, zein zeran, nun zauzien, eta zer gertatzean.
Eta baina txikilla bada, eta esate guzu, joder, eski igual lo puedo apagar. Saiatu behar zaete, edo por sofocación esaten da, manta edo zerbatekin egite duzuna, hor separatzea zu kombustible eta komburente, oxigenoana. Orduan. Osa, manta bat bota zure. Bai. Alba da. Manta bat bakarrik edo manta bai. edo zerbait pixatu. Osa, zerbait pixutxua. Oxigenoa kentzeko eta izan hori txikisa bada, jo que se, imaginau, kojin bat edo hartzen nahi bada, bum, eta dituzu pixka violento, bum, eta dana ondo tapau. Eta bestela, hau hartzen bau zute, hemen ikuste zute anilla akala. Bai. Hau ketzen bada. Jak. Amendik ite mozu. Amendik ateatzen da, bale? Hau da bokilla. Bai. Hau hartu daiteke, hola, bale? Kontuz, Bai, lasai. Vale, ezin da. Segura dauka. Bai, eta amendik egiten da, zea, ateatzean da, bale? Orduan, hau kendu, eta probatu lurren. Bat emateko, agian, jo que se, kadukauta dago, edo, ose akaso, bale? Eta kontrolau, hemen, hau egiten bauzu, eta hau ez baduzu hartzen, daneta zuten da. Eta bat egin, eta gero dauz teknikak. Batzuk esatu dute, ez dakizen bat segundo, dauz hor 15 segundo edo mantentzen dela. Eta batzuk esatu dute dana batera itxeko, edo soplidos. Ni nahiagoet dana batera, edo niri hola irakatsi date. Baina a tope, hasta acabarlo. No vaya a guardar un poquito. Hau ja erabiltzen bada, botatze dute, osea que... Esango dugu baita ere, zuen sukaldeetan arrautza frijitu batzuk ari zarela, egiten ari zarela, de repente, sute txikitxo bat, ez hartu estintora. Saiatu amatatzen. Azkena, bai. En plan, cuidao. Igual elitzaki de okurri du behingo niri, osa dinot, eske nik igual... Eske ez dakita gure dan, Ure, etorriko baten ure bota, ez? Ure bota, nunca! Zukaldinez, baina imaginau kuartun, zozer horitxatzule, ure, ez? Depende, eske baina ura kantidadea berdozu askotan, Gutxi bada agian ura batekin un balde, kenduko zu, baina ni nahiagoet sofokazion. Sofokazion deitzen diogu hori, manta edo zerbait bota justo gainien. Oxigenoa kentzeko. Oxigenoa kentzeko. Hori izan behar da, bum, eta kolpiak emateana, edo inoiz baiti ikusiko zenuten. Bai. Eta ni gero kriston frikianaz, ni 6. baten bizitzenaz, eta askotan pentsetan dut, behien badao zute bat, hori beste lege bat da. Claro. Zu pisu baten basaoz, eta zu baino gorago badao, jeitsi zaitezke. Edo hori da komenigarria, te puedes ir. Baina behien badaoz, eta hori Valentziakoa min asko egin du, etxean geratu behar, zea. Ze arriskutsua da, pasatzie, kea badao edo monoxido eta dioxido de karbono badaoz, eta arnasten badozu, hor geratzen zea. Ose, eske bi arnasketa eta hor gera zaitezke. Osa, imaginau, ni adibidez 3. baten bizina. Bai. Lehenengo pisoko etxe bat erreko balitz, ni goixen gatu bina? Ni geratuko nintzateke, ni gomendatzen dizut, eta hori da irakasten dutena. Gera zaitez eta ateak itxi, osea, saia zaitez azkenengo gelara juten eta ateak itxi zure bidien. Pertsianak ere bai. Bai, alik eta, osea, zuteak askotan aizeakin botera hartze dute. Hori da, orduan egin behosuna da, ateak itxi, eta gero badaoz bideoak Googleen, osea, YouTubeen bebai, ikuste hosunak kriston zute bat, etxe bizitza baten, dana beltz dagoela, eta logela bat itxita segon, irekitze dute, eta berdin da. Bai, libratu da. Ostras. Oxigeno gauza, eta orduan hori beti esate da. Eta Valentziakoa pasasana zan, fatxadatik askarrago juntzala barruti baino. Eta hori, legalki, ez da pasaber. Eta zer gaitxik izan hori? Materialagatik, fatxadaren material. Araudiak esaten du, kanpotik ezin dela hain askar, barrutik baino askarrago... Osa, eraikin horrek ez ban protokolu betetan, materialenen minimum. Ez nauke ni bai, esperto, baina nik uste, osa, eta zuhiltzaia beti presgauz, sarteko, eta pentsetan beti, hori fatxadatik, askarrez dola egingo. Osa, beti barrutik askarrago ingo dula. Karo, horrekatzen inzui afekte dotzue. Claro, orduan, askotan oso dramatiko izan zan, ze familia bat esan zieten, bomberuak esan zieten, gera zaiteztez, ez 7. zaoz eta 4. zaoz zuan. Orduan, geratu zaitezte hor bainu gelan, eta fatxadatik hasi zan, eta hor geratu zian. Bizuiltzaile, ia angeratu zian bebai, ze pentsate zuten hori barrutik askarrago juten zehalako. Orduan, hori beldurra emantzun, eta jende asko pentsatuzun, ni oin, zute bat badao, ni jetxiko naz. Eta zutea behien badao, ni jetxiko naz. Eta hori arriskutsu da. Geratu etxien, esan abisau, hamen nago, zutea dago, ateak itxi,
eta saiatu hori, kalma mantentzen edo... Eske momentu hortan... Zaila da, Bukatzeko nik ere ikusi dut ona omen dela joatea lau hankatan tipo lurretik gertu, eta alba da trapu bat busti eta alba da, kea baldin badago, edo? Kea ikusi zute baten, edifizio baten edo itxita dagoen leku baten, gu deitzen digu plano neutro. Hori da marra, hemendik gora kea dagoela, ez? Plano neutro oso bajua badago, hor kalda dago, edo badago kaina, ez? Orduan, egin behosuna da beti saiatu ikusten den lekua, osea, ketik bera arnasten. Ze bestela hori oso toksikoa. Dioxido karbono, monoxido karbono, hori da hiltzen gaituena. Osea, jendea ez da erretzen en plan, me kemo. Baizik, eta arnaste oso, hor geratzen zea, lokartute edo oxigen hori gabe, pixka gorre da, baina honek irakaste du pixkete, bai. Inoiz ez, kearen zea arnastu, eta saiatu beti hori, plano neutro baino bajuago ibiltzen, eta horrek prebentzioa metizu. Ni, nire esperientzian esango zuet, ondo egiten baduzute gauzak, probabilidad handia die zuhiltzaileak ailegatzeko edo laguntza ailegatzeko. Edo ateatzeko, hori da, auzokoak laguntzeko, baina panikoakin lasai hartu ez, baina... Aldeneran edo... Hotzarekin hartu ez, voy a bajar, ez, ikusi, a ber, nun dago, bigarrenen, gian zazpi pisu dauz, gora jun, auzokoari esan, sartuko gea, eta ateak itxi, eta normalien, minutu batzuetan, edo kontrolatute dago, edo beste eskape bat izangoa, edo hori, konfidantza hori izan behuzu. Ze bestera, a ber, movida badago. Ba horrekin, dantza egin behar du. Igogailua ez erabili. Igogailue ez, hori ez dut esan, ez da, eta kontuz lehioekin, osea, zute bakozu zure hotelen adibidez, eta pasilloan dago, eta zu, itxia dakazu, baina lehioa ireketzen bagozu, en plan, kontuz, agian, horrek o atrae edo pixkat handitzen du zutia. Osea, que... Vale. Ez que jakinen bida. Oparitxo bat ekarri zuet. Hau etxetanen... Hau da autoistripuetarako. Deitzen da, izena da Rescue Me. Eskerrik asko, zer da? Txorra bat da, deitzen da, da, cortacinturones, rompecristales. Kontuz, amen, bale? Hau, ikuste osune? Bai. Ez egin, hola, pues iba apretar directo. Kontuz. Zau da rompecristales, hau da kapintxo bat, eta hau, ni hau probate hau. Kristalen hau egiteuzu, eta apurtzen da. Serio? Edo, pare bat aldiz proba, edo. Eta hau egiten osuna da, hau kendu, zinturoia, adibidez, imaginau autoistripua izan zula, kriston bueltak eman dozula, hau beti giltzan, eraman bozu jabero modun, edo zean retrovisoren. Jakitxeko nun da hon, zezu bueltak ematen baituzu, haian poltsua egongoa, a tomar posako, eta hemen badauz beti dakizu, hemen dagoela, volanten bajun, giltzetan. Hartze osu, kentze osu hau, eta honek kentzen du, mosten du zinturon. Wow, que fuerte. Itzela. Eta gero, ite osu pixkate lehioen, a ber, hau da, para emergencia total. Bai, total, baina bueno. Ni beti lagunei eta familiai beti oparitzea diez. Jo, Ibon, eskerrik asko. Eta da, silbatu da edake, zu jakitxiko. Silbatu? Hemen dake, usteot. Hau Titaniken ze ondo etorriko zitzaion Roseri. Hori da apurtzen duna. A ber, ez dake arriskurik, hola nahiten ez bauzu, baina... Jo, eskerrik asko, nik autoistripuarena oso presente dut, eta, duela gutxi atera nuen karneta, pero ya voy yo cogiéndole, bai, osea, gidatzen dut, jabero modun, edo beste jabero modun izateko... Eta oso presentea dut beti, eta orain, si me la pego, si doy 7 vueltas de ze ingo nuke, eta pentsatu dut, eta kristala nola apurtu. Eta, de hecho, autobusetan, lehen esan duzu, salida de emergencia, extintorea, zer, autobusetan, beti, eske oso gaizk nago, fijatzen naiz maiuan, nun dagoen. Eta zelan atea, Zelan hori da. Bueno, eta listo, entrevista ya listo, orain bueltan, entzularen galdera entzungo dugu. Entzulearen galdera. Bueno, listo. Bai. Entzulearen galdera. Mireiak bidali dugu, eta alaxe dio, Mireiak. Historizunaz, eta nire galdera da. Blokeko unibertsoaren teoriaren arabera, iragana, oraina, eta etorkizuna idatzita egongo litzateke. Ondorioz, gertatuko litzatekena zingo genuken aldatuko. Jakingo ahalko bat zenu ze gertatuko den, begiratuko zenukeen? Ibon, begiratuko zenuke? Ostras, Ni bai. Bai. Hemen bazegoen pelikula bat, Big Fish, olako azala. Juntzan, tipua protagonista zan Iwan McGregor,
eta tipua juten da umetan sorgin baten legura eta sorgin baten etxera eta sorginak esate dio, zu jakin hau zu zelan hilko zean, ni irakutsiko ez dut. Eta bere lagunak ezetz esatute, baina bera baietz. Eta gero bizitzen du, beldurri gabe, ze bera badaki zelan hilko dan, ez? Ja, baina imaginautok eta atzule... Ja, zerbait gogorre, ez? Baina gertatuko da, berdin. Orduan, ni jakitzen badot, agian ez dozu egiten gauza batzuk, edo... Baina hori pasau bada fijo, pasau ingo da, ez? Claro, baina zu imaginau... Ez que nik uste niola neongo nitzakela. Claro. Baina enoukela nahiko... Atzein enouken behitxuko jaman... Bueno, sin más. Igual es que imaginau esadotzuela hilko za itxota. Baina igual sekulo eza... Ja, playara orduan, kotxe baten ez zara hilko. Orduan agian, jo que se, azterketa baten... Baina kotxin be, hombre... nahi txe hola nintzen bon, igual bai, no? Osesan nahi dut, eske ez dakit zaitzizuk. Nik ez. No, baina argi dago lehen esan duzu, hori ere adrenalina hori da, ez? Aipatu duzuna, suhiltzaile moduan daukazuna ere bai, zentzu dauka oso, lehen esan duenarekin. Nik ez, sin más. Ez, nahi xa neupe tranquila bizi egiz esan, Osa, hobeto ez jakin da listo. Vale. Bueno, amairi mongatza bat alai. Bai, listo, bukatu dugu, zuek ondo izan, ondo ibili, ondo portatu, eskerrik asko, setak, Amsterdamera joaten bazarete. Irakurri liburu asko eta gurkarista torren atal arte. Eta zu asko itzali.